Saskiratze bakoitza aurrera pauso bat da. Izerdi tanta bakoitza gure baloreen isla. Defentsa sendoa behar izan dugu batzuetan. Eraso eraginkorra besteetan. Baina jokaldi bakoitzarekin eraiki dugu gaur garen hori. Eta taldeko lana izan da gure arrakastaren giltza. 50 urte joan dira Jose Antonio Gascaren indarrari esker, askatuak sortu zenetik. Izanak eta izenak bat egin zuten laster, eta taldeak iraultza eragin zuen saskibaloiaren munduan. Puntuz puntu, lan nekaezinarekin, askatuakek bere lekua irabazi du, beti maila gorenean jokatuz. Bere arrakasta hiri osoaren aberasgarri izan da. Txikitasunean handi, euskara sustatuz eta gizabalioak lantzen beti. Gipuzkoan bakarra da aniztasun funtzionala duten pertsonekin osatutako saskiamets taldea. Harro gaude, kantxa barruan eta kanpoan inklusioaren eredu garelako. Partidak irabaztea bezain garrantzitsua delako, norbanakoaren garapena eta pertsona guztien aukera berdintasuna. Konpromisoa, esfortzua, disiplina eta errespetua dira gure oinarrizko printzipioak. Entrenamendu bakoitza, partidu bakoitza, bizitzako ikasgai bihurtzen dugu. Jokalariak erdigunean, baina egunerokoan ezinbestekoak diren balioak ardatz. Etorkizunari begiratzen diogu iragana ahaztu gabe, eta harrotasunez esan dezakegu gure ibilbidean 10.000 jokalari baino gehiagok lagundu gaituztela, eta 100 izan direla hau guztia aurrera eramaten laguntzaile izan ditugun pertsonak. Kirola baino askoz gehiago da hau. Pertsonak dira, saiatuak, langileak, eskuzabalak, lehiakorrak, errespetuz, eskuzabaltasunez eta humiltasunez jokatzen duten pertsonak. Poza eta tristura partekatzen dituztenak, puntu bakoitza ospatzen dutenak, koloreak, harrotasunez jantzi eta askatuak mundura zabaltzen dutenak. Mende erdi honetan, taldeko kide izandako jokalari, entrenatzaile, zale eta laguntzaile guztiei, bihotzez eskerrik asko. Askatuak, lehen mailako taldea. Gora askatuak!